1937ko ekainaren 19an Bilbo frankisten eskuetan erori egin zen. Eta okupazioarekin batera udal funtzionarioen garbiketa ere iristen da. Baztertuak izan ziren lehenengoen artean Bilboko eskoletako maisu eta maistrak. Etapa bat itxi eta beste bat hazten zen, baina askoz ilunagoa. Pues es inmediato, pero inmediato de cuestión de horas, que comience la depuración de funcionarios. Es tan inmediata que al día siguiente ya todos los funcionarios tienen una notificación en su casa diciendo que por de pronto han sido suspendidos de empleo y sueldo y que lo que tienen que hacer es demostrar que están cualificados no solamente profesionalmente, sino sobre todo, digamos, moralmente, para seguir ostentando el puesto funcionarial que sea. El ámbito del magisterio siempre ha sido un campo propicio a las depuraciones post-victoria. Evidentemente, los franquistas entienden que el adoctrinamiento que se ha dado en la Segunda República es un adoctrinamiento republicano, comunista, nacionalista, vamos, uno que no les gusta para nada. Lehenik eta behin kanpoan zeunden. Itzultzen ez bazinen lana galdu eta susmagarri bihurtzen zinen. Eta itzuliz gero, zure leialtasuna eta gaitasuna erakutsi behar zenituen. Hala ere zigorra berdin-berdin iristen zen. Derrigorrezko leku aldatzea, zehapenak edo 100 kilometrotara etxetik erbesteratzea. Bilboko udale irakasleak irakasleen artean 160 kaleratuak izan zen eta beste 15 gutxi gora bera zigortuak. Zigor horiek ziren diruaren inguruan, 6 hilabete soldatarik gabe lan egitea edo eskolatik aldatzea. Nik ikusitut kasuak, bi irakasleak eroatea Bilbotik Extremadurara. Eta zer gertatzen da bere familiarekin. Familia eroan Extremadurara edo familia bertan utzi. Duan, kaleratze hori edo destierro hori oso gogorra izan zen. Eta nik ikusitut guztiak ez zutela postua utzi. Duan, Extremadurara eramaten nauzu eta lan utziko dut, eta beste gauza batera arituko naiz. Ez, zigorra jan, zigorra bete, eta 5-6 urtetan derriro itzuli. Errepresaliatutako irakasleen artean izen ezagunak daude Bilboko eskoletako pertsonaia garrantzitsuak. Baita odola izozten duen kasu bat ere. Frankistek fusilatu zuten Bilboko irakasle bakarraren istorioa. Hezkuntza ere, guerra frontea zen. Sí, hay nombres bastante revelantes, como el caso, por ejemplo, de Adelina Méndez. Adelina Méndez, una directora de escuela prestigiosa, además prestigiosa por muchos motivos. O sea, una persona profesional y respetada en su trabajo que es depurada. O sea, depurada y apartada del magisterio. Tenemos yo creo que Martina Casiano también, que estaba en la Escuela Normal de Maestras, también se la aparta. Se la depura. Badauzkagu bai Bilboko udale irakasle bat frankistek fusilatu zuten, Luis Félix Otamendi irakasleak fusilatu izan zen 37ko urrian, azkar fusilatu zuten. Orduan bera abertzalea zen, Eusko Jaurlaritzarako lan egin zuen, irratiko gabinetea egin zuen, gainera oso gabinete potentea, beste lekuekin hitz egiteko, telegramak egiteko eta gauzak, berak harrapatu, berari ezarri hori eta fusilatu izan zen.